Arratsalde on guztioi, gaurko elkarrizketatua iritsi da, Rafa Aldai da, Nasobinsako kidea da, eta Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin batera antolatu duten kurtso batzuei buruz hitz egitera dator. Arratsalde on, Rafa, zer moduz? Arratsalde on, oso ondo. Piskat urduri igual, zade? Bueno, euskararekin ez daiz oso ondo moldatzen eta orduan hori pixkat urduri jartzen naiz, baina bueno. Hortik aparte ondo. Oso lasai egon garela solasten, bale? Bai. Esan dudan bezala, Nasobinsako kidea zara, eta Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin batera kurtso batzuk antolatu dituzute, ezta? Zer aztertuko da edo landuko da kurtso hauetan? Pues kurtso hau klima aldaketaren buruz da, eta antolatzen da Unibertsitate Publikoa, Nafarroa eta Nasobinsa, Nasobinsaren barruan Lursarea, Agencia Navarra del Territorio y la Sostenibilidad. Eta zertaz, pues, aztertuko da klima aldaketa. Orain, pues, alde batetik zer da fenomeno klimatiko, zer da, eta beste aldetikan pues, nazioarteko akordioak, ze akordioa lortu dute, Parisen, eta nola garapenatzen ari da, baita ere ze estrategiak dago, Nafarroan, Espainian, Europan, aurre egiteko klima aldaketa. Alde batetik isurketak murrizteko eta beste aldetikan baita ere nola moldatzen gea klima aldaketan. Ikastaro hauen helburua berez da informatzea edo jendea ere kontzientziatzea eta beste motatako bizimoduak bultzatzea? Bueno, dana, baina hasieran helburu nagusia da ezagutzea. Orduan, baita ere aldatzeko, bizitzeko moduak edo hori behar da jakitea. Eta orduan hori da helburu nagusia. Jakitea nola aldatzen ari da klima, Nafarroan, estatu mailan, etorkizunarantz begira nola aldatuko den, nola asmatzen dugu datorren klima, eta gero beste aldeetan ze estrategiak, ze ekintzak jartzen ari dira eta jarri daiteke baita ere aurre egiteko. Kurtso hau zehazki unibertsitateko ikasleentzako zuzenduta dago edo edonor pertsona aurkeztu dezake kurtso honetara? Bai, edozein pertsona, porque sektore guztietan beharko dugu jakitea ze pasatzen ari da klimarekin. Eta sektore guztietan nola murriztu dezakegu isurketak. Ura mailan, basoak, eraikuntzetan, udaletxetan, gure etxeetan, baita ere, orduan jakin behar dugu, porque hori egunero aldatzen da. Egunero aldatzen da klima eta baita ere klimaren buruz dakiguna. Eta baita ere ze neurriak hartu dezakete baita ere aurre egiteko. Eta orduan esaten dizut, bi ikuspegi hartzen hori izurketak murrizteko eta baita ere moldaketan. Eta horretarako zer? Ikaslei, nori zuzenduta dago? Ikaslei, irakaslei baita ere, porque orain aldatu behar dira ezagunak, baita ere teknikariak, udaletxeko teknikariak, Nafar gobernuko teknikariak, eta edozein profesional edo pertsona baita ere. Ez dugu horrendik komentatu, baina zehazki noiz hasiko da kurtso hau? Kurtso hasiko da irailaren 9an, astelena, eta 3 eguneko kurtsoa da, orduan bukatuko da 11an asteazkena. Pixkati, horrerapenak ikusita, kurtso hau nondik datorre inpartitzeko ideia? Nasobinsa eta UMNarekin elkartu zineten solasteko edo nori otu zitzaion kurtso honen ideia? Begira, alde batetik unibertsitatea aspalditik dago udako kurtsoak antolatzen. Adibidez, ekologiaren buruz 5 urte darama uda kurtsoak antolatzen. Eta beste aldetikan, Nafar gobernua dauka klima aldaketaren aurrean bide horria, da estrategia klima aldaketaren aurrean. Eta estrategia barruan dago formakuntza baita ere, eta orduan beharrezkoa da
formatzea hori gizarte guztia. Eta orduan, bi helburu edo bi erakunde biltzen hori sortu da Nafar gobernua eta Nafarroko Unibertsitate Publikoaren. Ez da lehenengo aldiz, beste harremana eta beste ekintzak egin dira, eta orduan ez da lehenengoa, eta orduan espero dugu ez da izango azkena. Beste emetetan egon izan zarete kurtsuak inpartitzen ere? Olako kurtsoak ez. Kurtso hau, uda kurtsoak eta klima aldaketaren buruz da lehenengoa. Baina hitzaldiak eta beste tailerrak eta olako gauzak baita ere elkar egiten dugu lan. Eta aurtengo ediziorako adibidez, zer motetako ikastaroak prestatu dituzute? Begira, pesatzen dugu baita ere, ondo ikasteko izan behar da ikastaro aktiboak, ez da bakarrik pasiboa eta jaso aurkezpenak. Eta orduan egiten dugu bizpahiru aurkezpen eta gero egiten dugu tailer bat taldeka eztabaidatzen eta hori zer edukinak mankomunean jartzen. Eta orduan pesatzen dugu barneratzen direla orduan edukinak eta baita ere eta paktoak eta nola jarri behar dira eta ze abantaiak dituzte ekintza bat edo bestearen hori estrategia bultzatzeko klima aldaketaren buruz. Eta zehazki zein ikasgai edo tailer egingo dituzute? Egingo dugu, hori, egun bakoitzean tailer bat egingo dugu. Osea, izango dira, badaukagu, baita ere, esan behar da, badaukagu oso irakasle onak ditugu baita ere. Adibidez, Peioria, emeteko ordezkaria, Nafarroan, Ferran Puig Vilar, da telekomunikazio ingeniari eta zientifiko komunikatzailea, Itxaso Gomez Koka, faktor klima aldaketaren aholkularitzaren burua, Cesar Pérez, Nafarroko gobernua, Paco Eras, da ministeritzaren transizio ekologikoarako ministeritza, Alberto Lafarga, Nayara García, Neiker, Maribel Gómez, oso jende ona baita ere aurkezpenak egiteko eta gero haiek baita ere lagunduko dute tailerrak egiten. Eta zuk adibidez ez duzu ikastaroren bat inpartituko? Ez, ni koordinaketa eta baita ere tailerrak antolatuko dut eta koordinatzailea nik gehien. Eta hurrengoren batetan igual animatuko zinateke? Ez dut arazorik, baina ni ez naiz jakintsua eta nahiago dugu jende egokiena ekartzea olako kurtsuak emateko. Oso ongi. Esan dezakegu orain, matrikula irekita dagoela, ez da, kurtsu hauetara puntatzeko. Intentzioa daukan pertsonen bat, zer egin behar du matrikulatzeko? Oso errez da. UNaren web horrian hor dago eta udako kurtsoak sartzen da eta saltzen dira kurtsoen zerrenda eta hor izena eman. Matrikula simboliko bat ordaindu behar da, 15 euro, eta hori, baita ere ikasle zenbakian mugatua dago, 30 pertsonak, badaukagu 15 pertsonak izena eman dutela, eta orduan norbait nahi badu izena eman, lehen bailen, behar bada heltzen da kopurua. Baina abeston izango litzateke kopurua iztea. Bai, eta espero dugu betetzea eta behar bada luzatu pixkat. Ez dugu komentatu ere, baina kurtsoak goizez edo arratsaldez inpartituko dira? Goizez, da 9:00-etatik ordubitara eta kondestable jauregian. Oso ongi. Eta bizkat ere, elkarrizketaria amaiera emateko, Rafa, beste proiekturen batetan murgeduta zaudete orengoan Nafarroko Unibertsitate Publikoarekin edo bizkat ere horren urtetara ikusiko duzute beste tailer edo ikastaroetan parte hartuko duzuten? Adibidez momentu honetan
gaude proiektu batean, elkarrekin lantzen, Nadapta proiektuan, eta hortikan ateratzen dira olako proposamenak, eta nik uste dut baita ere aterako direla beste proiektuak elkarrekin lantzeko. Eta bertan ikusiko zaitugu segurazki lantalan, ez da? Hori espero dugu. Rafa, mi esker hona etortzeagatik eta kontatu diguzun guztirengatik, espero dugu jende animatzea, kurtsetara bai ikasteko, bai pixkatere txipa aldatzeko, eta dena oso ongi jotea. Hori espero dugu, mila esker. Eskerrik asko. Zuri.